Gaur berriro gara zuekin gazteiluperre programan. Oraingo honetan gabonetako aisiarekin zerikusia duten hainbat gai izango ditugu hizpide. Eta horretarako gai honi buruz dakien pertsona bat ekarri dugu elkarrizketatzeko. Seguruenik zuetariko batzuk oporretan eskaintza dagoen jakiteko premian egongo zarete. Izan ere, oporretan denbora libre asko izaten dugu. Bada, horretarako oso lagungarri izango zaigu Iñakiren laguntza. Iñaki Telleria ez izenez ezagunagoa Gaztetxokoko arduradunetako bat da. Arrasatekoa da eta Arizmendi ikastolan ere lan egiten du. Bazara egitasmoarekin. Kaixo Telle, ondo aurkeztu zaitugu? Bai, ederto egin dozio bikote. Bai, ederto egin dozio bikote. Lehengo eta behin, zein da zure lana Gaztetxokoetan? Guke arrasateko gaztetxokoetan egiten duguna batez beda aixialdi ezitzaia euskaraz. Euskarazko aixialdi ezitzaia. Hori da pixkat gure iparra. Eta horretarako erabiltzen dugu gozamena eta nerabe ezitzaien arteko harremana. Eta harreman hori baliotzen dugu edo erabiltzen dugu harreman hori balore positibo batzuk transmititzeko nerabiei. Eta balore positibo horrek batzuk esategatik alde batetik dago euskaltzaltasuna, bestetik dago berdinkidetasuna, parekidetasuna edo feminismoa, bestetik dago tratu honen plazerra, sexualitatea modu aske batean bizitzeko filosofia, norbanakoaren alduntzia, norbanakoaren kritikotasuna, Eta horrez gain bebai ezitzaileak saiatzen gara bide lagunak izaten eta aldan neurrixan nerabien bidiak, beraien bizitzako bide luze horrek errazten, eta aholkuak eta gomendioak ematen bibiltzen gara. Eta nondik sortu zen ideia eta zergaitik? Pixkate iraganera begiratuz gero, horre 1993an gure herrian mirari txiki bat eman zen, urte horretan AED elkartea sortu zen, Euskara elkartea, Arrasate Euskaldun dezagun, izenekua. Euskal Herri mailan sortutako lehenengo Euskara elkartea izan zen, 93an sortu zen hori. Eta horre barruan elkartu ziren hainbat guraso, hainbat irakas, eta zeukaten kezka bat, nun esaten zen gure herrian ez dago euskarazko aixialdirik, ez dago, kirol taldeetan gaztelaniaz funtzionatzen dute, musika eskolan ere bai, Eta horren arira, erakizun den, sortzen badugu aixialdi zerbitzu bat euskarazkoa, eta erakizabien gurasote irakasle horrek, eden baitan zeuden gurasote irakasle horrek, erakizabien txatxilipurdi sortzea, hasieran taldetxo bat zen, baina, gero poliki-poliki hasi izan forma hartzen, gorputza hartzen, eta bilakatu da gaur egundan aixialdi elkarte potente hori, Eta behin txatxilipurdi sortuta, pixka beranduxago 1994an udalarekin elkarranean sortu ziren lehenengo gaztetxokoak, Hauzokoak. Eta lehena uste du izazela San Andresiko gaztetxokoa, 94an. Eta zenbat gaztetxoko daude Arrasaten? Gure herrian momentu honetan 4 zerbitzu dauzkagu, 4 gaztetxoko dauzkagu, 3 auzoetan daude kokaturik, bat Erguineko auzoan, bestea Musakolan eta bestea San Andresen, eta laugarren bat dago erdialdean, Pablo Uranga kalean, eta, 4 horrek dira. Eta nola funtzionatzen du, zer egiten da gaztetxoetan, zer eskaintza eta horian, gutxuko bera? Funtzionamenduari dagokionean, auzotako 3 gaztetxokoek aste barruko dinamika daukate, zabaltzen dira aste artetik ostiralera, atzaldetan, 5-etatik 8-etara, eta gero erdiguneko gaztetxokoa, Pablo Urangan dagoena, hori zabaltzen da ostiraletik igandera, jauka gehiago aste bukarako dinamika, eta bere ordutegia 5-9. Eta gaztetxoko guztietan zeharrera da doakoa, doako zerbitzua die, eta izen ematerik be ez da bete behar. Eta, bete behar dan baldintza bakarra da adina, 12 urteatik, 17 urtera bitarteko nerabiak esan daitezke soilik. Eta gero bigarren galderari erantzunaz, ze motatako ekintzak egiten ditugun, mota guztietako ekintzako. Hemen oina ipatuko ditut adibide batzuk,
sukaldaritzak egiten ditugu, sukaldeak dauzkagulako bertan, film eta dokumental proiekzioak dauzkagu, irteerak egiten ditugu, txangoak, jolasak, ginkanak, kontzertuak, elkarrizketak, tailerrak, jaialdi eta ospakizunak, eta gero ere askotan sofaren bueltan biltzen gara, sofa bueltan elkartu eta bizitzaren inguruko eztabaidetan ere aritzen gara, bale? Gure bizitza konpondu nahian eta mundua konpondu nahian eta bar. Eta gero ere toki oso aproposa dira, jendea ezagutzeko eta, ligatzeko aukera begotzen da, eta, ondo pasatzeko, orokorrean. Gazte txokoetan, badago horaurik. Argi eta garbi noski baietz. Baiezko borobil bat, galdera honi erantzuna. Eta, toki guztietan bezala, gaztetxokoetan ere erabiltzaileak, gaztetxokora hurbiltzen diren gaztiak dauzkate eskubide batzuk, baina aldi berean dauzkate bete behar batzuk, bai. Zintzu dira dauzkaten eskubideak, daukate eskubidea lokal hori erabiltzeko, lokal horretan dauden baliabide guztiak aprobetxatzeko, bai, daukate lujo hori, aukera on hori, baina, klaro, eskubide horrek ere bete behar batzuk ekartzen ditu, ez? Eta bete behar horrek dira, pixkat lokal barruan dauden arauak eta limiteak errespetatu behar dituztela, bai. Ez hitzaile jarri jakulako zedur puntan, baizik eta lokal horiek ez dira erraldoiak, neko lokal txikia dira, eta gainera jende desentibiltzen da lokal horretan, orduen, harmonia bat egon deien danon artean, komeni da limitetaro batzuk egotia eta danok horrek errespetatzea, bestela izango litzake kaos bat, soloetxe bat, barroko dinamika. Gabonetan zerbait berezirik egongo da? Urtero lez, gazte txokotatik ekintza berezi batzuk antolatzen ditugu Gabonetako porrei begira, eta ekintza horiek aurten kokatu ditugu abenduaren 26-tik 30-ko aste horretan, 5 egun horietan, urte amaierako aste horretan, eta egingo dien ekintza bereziak diondorengoak. Alde batetik joango gara Ilargi Berdera. Ilargi Berdera da Donostin dagoen zirko erraldoi bat, eta behin bertara sartuta daukazu aukera, bertako koltxoretetan, eta bertan dauden instalakuntzak erabiltzeko, nahi dozun, pirueta danak eta barre egiteko. Horrez gain, menditxango bat egingo dugu, mendira joango gara goiz pasa bat, gero dau beste hitzordu interesante bat, deitzen dana Goien Gazte. Goien Gazte sortu zen ekintza dinamika hau orain dela 4 urte, eta Goien Gazteren helburua da, Goienako gazte guztiak, gazte txokoetan ibiltzen dien gazte guztiak, elkartzea toki batean, Ia hasi zezan arrasaten, eta horten Goien Gazte izango da Bergaran, bale? Orduan, Bergaran elkartuko gara, Eskoriatzare, Txabaleta, Arrasate, Bergara, eta Oñatiko gazte txokuetako ezitzaileak eta gaztiak, eta ingo dituguna da, jolas ezberdinak eta jinkana ezberdinak, ondo pasatzeko eta elkarra ezagutzeko, bale? Eta, gero horrez gain, beste ekintza xumeagoak behingo dira, alde batetik sexualitate eta jarra gongo da, bestetik sukaldaritza behingo dugu, eta gero inuxentadak egongo die, egun baten, inuxentien egunean, eta, besolan, badau egitarago parua. Txatxilipurdiarekin lotura berezia duzue, ezta? Monitore izan gaitezkegu? Ni Txatxilipurdiko langilea naiz, lotura daukat zuzena, eta gero zuek monitore izan zaitezken ala ez, adinan arabera, zenbat urte dauzkazu orain? 15. Bale, gertuen daukazuen aukera, Txatxilipurdiko munduan sartzeko edo, Txatxilipurdin lanean edo zitzaile lanetan azteko, izango litzake 16 urteatik gora, urren urtean, eta hor zabaltzen zaizue aukera bat dela, bakizue Gabonetan Txikilandia jaia egiten dela, aurrentzako, Uharkaten, aurparke erraldoi hori, eta bertan 16 urtetik gora aukera goten da, bertan zitzaile lanak egiteko. Orduan, urrengo urteko, 2018ko Gabonetan, eukiko zaukera, nahi izan ez gero eta kurrikuluna aurkezten badozu eta bar, Txikilandian muturra sartzeko eta bertan lanian ibiltzeko, bale? Eta gero, gomendio bat, zuen interes berezia badaukazu edo Txatxilipurdin sartzeko, hor badago aukera interesante bat, AEDen barruan, Euskal Kartean barruan badago gazte talde bat, txak deitzen dana, eta txakeko kide izateak askotan aukerak ematen ditu, Txatxilipurdira saltatzeko, Txikilandian errezago aukeratzeko zu, eta jende horrek, txaken daukan jende horrek badauzka errestasun batzu, Txatxilin azteko lanean. Eta etorkizun batean
Txatxilipurdin ikusten bazarete, karri ditut hemen hainbat karrera edo, hainbat ikasketa egokixak edo txatxilipurdin sartzeko, eta alde batetik izaten die, igual ez, giza zientzekin lotutako karrerak, magisteritza izan daitxeken bezala, bai, edo psikologia, edo pedagogia, edo psikopedagogia, bai. Horako karrerak eginez gero, txatxilipurdiko atiak eta errezau zabaltzen dira. Vale? Egia esan, aukera egon badago, nik kuadrillakoei komentatuko diet. Eta zuek ere eskaintza duzue. Eskerrik asko tegi, hemen egoteagatik eta horrengora arte.